10 galdera denboraren menpe, egunean behin jokatu daiteke, eta adikzio ere sortzen duela badakigu. Horixe da, egunean behin. Gaurko partida jokatuta? Bai, goizean jokatu dut. Bueno, eta 10-etik zenbat? Ez dakit, egia esan da. Nik batzutan jokatzen dut, hola jokatzeagatik, eta batzutan pixka fijatzen beste gauza batzutan, eta denbora joaten zait, baina egia esan da ez dakit gaur, ez dakit erantzuten. 6 urte bete berri ditut. Egunean behin da guretzat aitzakia bat jendeari, bestela igual iriste etzaizkion input batzuk iristeko. Lehengoan batek komentatzen zidan, uste dut Euskal Herriko mapa egunean behin bakarrik ikusten dudala. Bueno, da detalle tonto bat, baina hori bezala, eta era handiegian hitz egin gabe, baina pixkat helburua bada hori, Euskal Kultura eta Euskal Herriko eskaparate bixi arin bat izateko, eta helburua da gero eskaparate horretik tira, bakoitza nahi duen punturaino iristea. Hori da benetan egunean behinen asmoa, eta hortarako sartzen ditugu ez Euskara eta Euskal Kulturako gaiak bakarrik, beste gai mordo bate sartzen saiatzen gara, eta bizkat modu ludiko hori pizten duten galdera trampati xamarrak ere bai batzuta, baina hori dana bizkat aitzakia jokoak berak zentzua eduki dezan. Bigarrena bukatuko dugu Gabonetan, Gabon eguna eta nahi dugu jokoa bizirik iraun, bizkat ikusteko, Gabonetan familia giroan eta ber zerbait zer ematen duen, baina gero hartuko du etenalditxo bat eta 3. denboraldia prestatuko dugu urtarril bukaeran edo hasteko. Segurazki beste berrikuntza batzukin, beste erronka batzukin edo beste gauzatxo batzukin, ze aplikazioen mundua hola da eta jendeak etengabe eskatzen ditu gauza berriak eta gure helburua momentuz hori izango da. Ikusiko dugu nola prestatzen dugun. Finala deitu dugu. Evento fisiko bat izango da. Nahi genduen udaran hasi ginenean 2. denboraldia prestatzen, geure buruari jarri genion erronka. Kapaz izan behar dugu jokoa aitzakia hartuta evento fisiko batzuk egiteko. Geure helburu bezala, horrek teknologia aldatzea eskatzen du, beste erabateko garapena egitea eskatzen du, eta hori bazan guretzat erronka teknologiko bat eta bazan guretzat helburu bat. Jokoaren dinamikatik haratago zijoan helburu bat. Eta orduan jarri genduen finalaren aitzakia hori geure burua ere behartzeko, hori egitera iritsiko ginela. Eta hori da, helburua izango da ordubeteko saio bat, fizikoki elkartuko gara 150 bat lagun, eta denok batera egingo dugu jokoaren variante bat, ez da asko aldatuko, baina jokoaren variante bat, ordubeteko saio hori in situ bertan egiteko aitzakia emango diguna.